Euskaren egun ospateko. Saio honetan, 5. eta 6. mailakoen emanaldia ikusiko duzu. Hasiko gara 5. mailakoekin. Buruntzako Rosario eskainiko dute eta pasa daitezela holtzara 5. ikasleak. Ni jokatuko izan. Irabazten baduzu, 3 bai eta txar bat zuretzat. Eta nik irabazten badut, 8
bitxan niretzat. Hori da gutxienekoa. Nik jokatuko dut. Ezinezkoa da zezen gorri hori esku hutsez menderatzea. Oso ondo, denak zarete testigu. Nik irabazten badut 4 eta bitxan niretzat. Eta zuk irabazten baduzu 8 zuretzat. Ados? Bai, 8 niretzat irabazten badut. Nun eta nahi zugu. San Juanetan, goiko plazan, konforme, goazen. Ameriketara? Bai, diru asko egingo zenuke.
bian, ez dut gehiagorik behar. Nahi duzuna, neska, zuri ez dago kontra egiterik. Eskerrik asko antzerkilariei. Orain, dakizuen bezala orain, Euskaraldiaren 11. eguna da, eta gogoratzea datuz, 5 gelakoa bertso baten bidez. Arratsalde on guztioi. Gaur Xabier eguna ospatzen dugu, Euskararen eguna. Aurtengoa berezia da oso. Euskaraldia gauzatu delako Euskal Herri osoan. Izaro, ez gara Euskaraldia zer dena sartzen hasiko, ezta? Honezkero denak soberan jakungo duzu eta. Ara, horratzean aurrizitablearen prestxakak ikusten dira. Baina guk daramaguna beste bada, guretzako propioa sortua. Guk kateberria gara. Bai, hori ere badakizu zer den. Guk eskuartean daukagun katearen zatitxo bakoitza da katebegia. Euskaraldiari hasiera emateko bidetzea txikiekin batera egin genuen. Ederki pasa genuen. Euskararen katearen katebegi berrienak gara. Eta guk emango diogu sobida Euskararen kateari. Begiaren bidez etxeko helduei begiratu begiratzen saiatu ginen. Alegia, zuek zaretela gure eredu. Euskara jakinez gero oso garrantzitsua da erabiltzea. Aizue, aurkezpen honek bukazina dirudi. Bai, aspertzen hasia nago. Ea badenon artean bertsoari hasiera ematen dugu. Bakoitza bere lekura. Euskaraldia izan da 11 egunetan, gure hizkuntza hedatu dadin herrietan, jarri dezala euskara gure Espainetan, urte osoko beste egun guztietan.
aktualidadea. Oraingo honetan esketxen bidez balore ezberdinak aurkeztuko dituzte. Ondoren, baloreak izeneko musikala abestu eta dantzatuko dute 5 beko ikasleek. Etorri, etorri! Kaixo, arratsaldeon bikote. Kaixo, una mesa para todos, mesedez. Vale, unaitxe berta. Eskerrik asko. Hasi parea, hauek ere irtetuna, geroz eta gehiago ditugu burua. ¿Qué van a tomar? Lehenengo platera biok makaroiak, bigarrena serra katatekin, eta nik pescado arraia esaten da, ez da? Bai, hori da. Kaixo neskak, barkatu, zerren ez hitz egiten entzun zaituztet, ez nahiko muskaz hitz egiten zenutenik. Bai, beno, ikasten ari gara, argentinarrak garago. Primeran, oso ondian izarete. Kaixo, haupa. Kaixo lagunak. Aia, ama, azte burua. Amaiketako aztu dut etxean. Eman gaiztik iraketen zuen amaiketakoaren zatitxo bat? Bai, tori nire gaieta zatitxo bat. Tori nire tortitza bat. Nik zerala bat, tori. Eskerrik asko lagunak, urreko batean nik emango dizuet. Lasai laguna gara eta lagunak elkarri lagundu behar diogu. Hori, zuek bai lagunonak benetan. Urrengo batean zuk emango diguzu lasai. Baina ez aztu ez, urrengo batean guri ekarri. Guazen pelotak jolastea! Lagunen espero
pintxoak ikusteko aukera paregabea izango duzue. Hasteko Markesaren alaba abestuko dute musikaren laguntzarekin. Aurrera! Hemen elkartu gora Benito eta Juan
Begira, hor daude. Hor daude, eta eskutik emata gainera. Horrek ulertzen dut zeba Juanitak etzizkidan eskutitzak bueltatzen. Traizionatu zaizu. Ez egin pari, gaizki sentitzen naiz. Batzaren arapena batzera. Ate historia polita, txaro bero bat. baina hau oraindik ez da bukatu. Orain talau nola egiten diren ikusiko duzue. Eta errotazar maitea bertsoa abestuko dute. Hau ere musikari trebez dagoen eta pasarezatzen utara. Baserrietan autosoro asko zuten, eta orain baino errota gehiago ere ibai bazterretan. Orain ikusiko duzue pausoz pauso nola egiten zen prozesu guztia. Ea gustuko duzue.
Ezin hobea izan da, bertso saioa bukatzeko Hernanitik etorri zaigu txirrita. Neska zer bat tentatzen bertsoarekin ikuskizun ederra izango da. Aupa neska mutilak! Txirrita, hogeigarren mendearen hasieran famatua egin zen Euskal Herri osoan. Ingaitz-zorrotz eta gizoneko bertsolari gisa nabarmendu zen, eta arelateradio umoretsuak herriaren gogoan gorde dira. Neskazkar bat tentatzen bertsoa aukeratu dugu zuei kantatzeko. Izango da sarri, kalabazak emanak
izan da aurtengo emanaldia. 5. mailakoak ere hemen ditugu, eta denen artean ikastolako ereserkia abestu zagurtuko gara. Hordakazute letra gurekin abestu nahi baizuten. Eskerrik asko zuen txandan gati.